Igandea izango da kalete urkiletan, Lutxana, Elantxobe eta Tolosaldea be. Eta hortxe doz, ontziak prestatuten urtekerie hartzeko Bizile aldeak kadente painako leheneko tantan. Urten dabe iru ontziek, ogoratu lehen kaletik, Lutxana, irugarren kaletik Elantxobe. Eta azken sailkapena infantil kadete mailan lehenengo hiru postuetan, lehenengo Tolosaldea A, bigarren Tolosaldea C eta hirugarren Portugalek, laugarren Tolosaldea B eta bosgarren Bermioz. Ekentze dator, kadete mailako hiru ontziak, Lutxana, Elantxobe eta Tolosaldea B, txaloak. Tolosaldea ako neskentzako, estropata bikaina egin dabe eta garaipena eskuratu. Txaloak azken baten parte hartzaile guztientzako. Ekentze dator, ez badakizu zer egin, ez pentsatu gehiegi, hasia da berandutzen, nire bihotza deitu nau, sekretu bat kontatzen, lan ederraz matu du, gure bizitza pentsatzen, zoriontsu izango gara, ez natzean zuetani, betirako izango baita, betirako berdi, ubiontzako igandei goiza beti. Gogoratu, salto amaitu eta gero, sota patroia, proiektuaren aurkezpena. Zunir alboan sentitzen, eta begiak ireki, kafe gozoa daztatzen, eguzkiarik egin, beti oean gozaltzen, barketik paseatu, dole berria guzaitzen, zoriontsu izango gara, ez natzean zuetani, betirako izango baita, betirako berdi, biontzako igandei goiza beti.
eta Tolosaldea jaun eta jabe txanda honetan ez dakit ez. Lau txanda eta lauretan Tolosaldeak irabazi. Hementxe datu Tolosaldeako ontzia ziagoan. Lehenengo ziagoan, 2-0-6, 2-29 Lantxode, 2-25 Lutxana. Eta esan behar dugu, kadete mailan mutiletan ez dauela Bermioko ontzirik, Bermiotarrak plentziko arkoteko mutilikaz batera, Burdeozen dagoz, nazio arte mailako estropada baten parte hartzen, 8koan, aurki mugikorren. Deporak bigaren ziagoakoak 4:49, Tolosaldea bek 5:25 Lantxode, Lutxanak 5:50. Tiempos de la segunda ciagoga, Tolosaldea de 4:49, Lantxode 5:35, Lutxana 5:50. Esa txaloak, hementxe datoze Tolosaldeako mutilentzako, azken arrauketak egoten. Hortxe datoz, txalo handi bat, mutilentzako, Tolosaldearen zan, Tolosaldea be, garaie, irabazle, txanda honetan, eta oraintxe atzetik datoz, Lantxode eta Lutxana. Lutxana, mutilietan eskabi. Karnes baten, proiektu barri, erakutaldi praktiko. Hementxe datoz, Lantxoetara, gero agendatzako. Tolosaldea, Lutxana eta Izuntza. Eta orain joko dugu, kadete-mailako lehen txandako denbora, Tolosaldea be, 10 segundo, 10 segundo. Bigarren, Lantxode. Epilepsi, 90, Así da. Txanda hau, Uzakalen kaletik, Tolosaldea bigarrenetik, Lutxana hirugarrenetik eta laugarren kaletik Izuntza. 20 segundo bete dira, beraz, estropadea zabekoa da. Txanda guztiak, Tolosaldeako duen herriak, irabazterako azlanera eta zabaldu irriak, eta maitasuna ezin gazabatu, ez astu milaka izar berri piztu izan direla, Euskal Herriko zeru gainean, egon ziur guztiak eramango ditugula, betirako gure bihotzean. Hementxe dago, lau, ontzira, gogoratu, Tolosaldea bigarrenetik, hirugarren kaletik Lutxana eta laugarren kaletik Retenzioko Izuntza. Eta gogoratu bilinatez, gaur eta bihar, Ondarroan, Bizkaiko traineria txapelketea jokatuko dela. Gaur, sailkatzeko estropadak, bihar finalak, apaitek ardietan, eta gaurko post ontzionetan sailkatuko dira biharko finalerako.
datoz, leheneko postua, Tolosaldekoak, Lutxanagaz, borroka baina Tolosaldea leheneko, Eigarren postua, Lutxana, hirugarren postiako borroka, Mundaka, eta Izutza, hortxe doa Tolosaldea, Laionentzako, hirugarren Mundaka, laugarren Izutza, biakia ja, denbora berean, eta Tolosaldea, ozta bere, leheneko postuan, bigarren Lutxana, eta hirugarren Mundaka, laugarren Izutza. Laster emango dugu, denbora ofizialak, baina aurrerako beste, bigarren txandako orkien, ez da dela hobetu, Tolosaldea lehen txandan egiten duen denboraka, lau berrogeita berekin. Horretako lan rekorduak, eta berziamo honetako temporal, Tolosaldearentzat, minutu bi eta 10 segundo, bigarren Lutxana, amala horreka, hirugarren tempora bardinegaz, Mundaka eta Izutza, minutu bi eta 20 segundo, tiempos de la primera fiadoa, Tolosaldea 2:10, Lutxana 2:14, y en el tercer puesto con el mismo tiempo, Izutza y Mundaka 2 minutos 20 segundos. Bere atzetik Lutxana eta gero borrokan Mundaka eta Izutza, Mundaka hirugarren eta laugarren Lekeiziar. Mesedez ontzia kontuz, estropada eremuan sartu barik. You're not
Tolosaldea ostaberen bostetik bost. Tolosaldea zazpi, ama zazpi, hogeta emeretzi. Lutxana zazpi, hogeta bi, larogeta zei, hirugarren Daka zazpi, hogeta bederatzi, hogeta lau, eta laugarren izuntza, zazpi, hogeta mados, 0, bi. Tiempos de esta segunda tanda de cadete masculino. Victoria para Tolosaldea a 7:17:39. Segundo Luchana 7:22:86. Tercero Buzaca 7:29:64. Cuarto Isunza 7:35:02. En el cómputo global, primer puesto para Tolosaldea B 7:10:30. Tercero Luchana 7:22:76.